ez zehose erabaki bat hartu gara dagoela, azkenin jendik aukeriak nahi du nien berziklatzeko eta hori, eta zein ordutan, eta nahi du nien, eta aukera hori ematezakola, baina hondik jendik ez dula berziklatzen, eta zehose, enberra bai badagoela. Bai, pixken kontzientzik ez, azkenin ikusten jendiei falta zakola hondik kontzientzik hori. Gaina kriston aukeriak deula, konteneroetan adazkiteu, azkenin intentzio jartzea dela, eta pixket, danon artien espuerzo txiki bat iti aldaketa hori burutzen. Bueno, nik neuk nahi honuan kanpoko autokomposta hori itia, baina ikustean ez, jende asko ez dago, eta hon janak marroira botatzen edo, horretik txipa jartze hori ondo ikusten. Azken finean kontrol bat eman berkoa, bestela hemen ez da gertako litzaken da, porque edozein zer gauza botatzeu eta hala berko. Ez da asko urte bete bat da guk kontenedore hori hartu gondula, porque leheno urzilu eta odaletxe eta egile zen ez nun demora ikartu, eta gara azkenin eman zeben inporte hori, nuk hartu nuen, da erabiltzen hasi dira eta egunero bitze dugu. Egile da, ez dakit ze matainoko kontrola hartu nahi den, baina pixket hartzea ondo terko litzake. Gure barri joan behintzat, marroi danak irikita daude, nahi duen bezala irikita itxegitek abezkintzat, ez da ez errebe. Orduan pixkat kontrolatik ondo irikitza. Ze mateaino kontrola berde duen, bere irikitza. Ni hemen ikusten dut, jendia kontugutxi dakala. Ez dakit, adibidez, vidrio lurrian lagatzen due, kartoizko kontenedorian plastikoz beteta, eta dana nahaztuta. Ni asko ikusten dut hori, irtetzen naiz eta dana ikusten dut. Ni zestuan bizi naiz eta adibidez iten da, egunero da, adibidez, astelenean da organikoa, asteartean plastikoa. Egunero da gauz bat, botatzeko. Orduan etxean ekui behar duzu, dana antolauta, kubo bakoitzekin. Jendia bosgarrenengo zaborrak ontziakin ez da oso kontzientzatu da. Orokorrean ez, gauz bat da bosgarrena, baina bestiak ez daude. Ni hemen behintzat ez de ondo ikusten. Zu ikustet, kontrol bat ematia, ze gaur egun indiken jende askok ez du egiten. Ez plastikuna, refuseta botatzeu, eta ordu udaletxeen aldetiken ikusten jarri beharko lukela kontrol bat. Oso konposta ideo itxit, aspalditik. Orduan beraz, atea ondorro ilusioduek ze proposatzen dugu. Eta zei dagokionez, txipan edo kontrolai dagokionez, nire ez kontrosalia, baina nola ez dugun behar da bezala erabiltzen, ezinbesteko egitza hor kontrolatzen. Niri ondo iruditzen zait, ni ez nuen berri, ez dakien txipakin jarri bat zutela edo. Baina, adibidez organikoan giltzakin erabiltzea bakoitza bere neurrian eta bakoitza bere etxean ondo iteko, ondo iruditzen zait, eta txipak puntuare ondo iruditzen zen batzuk igual hartzen dute zaborra eta botatzen duten nahi duten kontenedorea, niri ondo iruditzen zain neurri hori. Nire reziklatzea eta txipekin da, kontrolatzeko, nire aldigatxo, ondo iruditzen.